baina kalean baino hobeto esateko txosna baten barruan. Abanteko txosna nain zuzen ere. Ikuste ezagun Amaikako langileek kainak, zuritoak, kalimotxoak edo txakolinak ateratzen bagote dakiten. Tira! Txori barroteren txosnan legia bat edan. Norak etxera zearen topa! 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 Zikuartelen barran birra katxi bat! Ejerzitorik! Amaikako langileok beste behin ordu estrak sartzen, baina oraingoan barraren bestaldean tokatu zaizkigu ordu horiek. Hanek gaur egin du lehenengo aste nagusian Zabalik, zuzenean ikusi duzue, aukera izan duzue behintzat ikusteko, 3 bat aldiz. Hane, konta eguzu zointzu dira sentsazioak? Onak, lantalde guztia ikusten duzu ez, bukatu eta jarraian txosnara lanera etorri gara. Hori da, denetarako balio dugu, poteak jartzeko ere, Eta holakoak dira Bilboko festak, Danak egiten dugu pizka. Koto esan dudan, guazen berria. Hasi berriak dira jaiak, hau bigarren gaua da nolabait, oraindik ez dago ezer, ez dakizu ezer asko, baina momentuz doana nola doa. Eta guzti gaituzte, hau ez da egiten, ointxe esan du berak, eguraldia ointxe zela aproposa, baina bueno, egin digute ez? Bai, horrelakoak eta saiatzen gara beti harrapatzen jentia, eta bueno, galdetu dozuna. Jaiak nik uste dut ondo hasi direla, dakizuen ez aurten inoiz baina arazo gehiago egon dira jaiak antolatzeko, debekuak, kalen erabilera arautzeko dekretu horbe bai atara berri udalak, orduan zailtasun horren gainetik, konpartsak ero talan gehiago egiteko prest gaude, jende guztiak, bai bilbotarrak, zein kanpotik datozenak, alik eta hoberen pasatzeko. Orduan beltza horregatik zen esaidazu egia, esaltzen Amaikakoak etorri behar zutelako ona lanera eta badazpada aurreratu egin zineten hemen gerta daitekeena. Zan gendun peligro hau datozela eta berze gertatzen dan da kolore beltza pixka disimulatzeko. Konta iguzu Urtzi, aste nagusi hau berezia. Bai, uste dut guretzako lan handia izango dela, erronka, handia baina oso politia ere bai, ez? Zuzenean egitea, porrak ere moldatu ditugu, baina uste dut hori erronka esan oso handia, oso politia ere bai. Gaurkoa, bihar ikusten da atzokoa esango dugu, saioa txukun irten zela uste du, ez da ezer perfecto betiko ditugu. Eman jaboi apuru bat aneri, eman. Hane bikaini bini zen hori dana esan da, eta ez, baina talde osoaren, uste dut politu irten zitzaigula, nerviak izugarriak, bihar seguro berri izango dira eta aste osoan zehar, baina nik uste du lan etxukun egiten ari garela, eta falta zaiguna jendean erantzun, egon da dei bat, eta egia jendea animatzen den, azken batean lan egiten badu gure jendearentzako da, eta hemen konparsera gaude bezala, edo txandak egiten, edo hau montatzen, gu ere nola hori programa egiten ari bagara, jende parte hartzeko, eta gure apurrare jartzeko aste nagusiari beraz parte hartu esatela. Topatetan elkartasunari topa, bekauen entzosna, beste pare bat, elkartasunin moztez gera. Topa! Ikusi duzuen nortzuk egon diren barran, eta hemen barra atzean ekipoko alferrena topatu dugu, gainera esku artean edanontzia utxik dauka. Horrek zer esan nahi du, bota egin duzula edo edan. Egun osoan, aste nagusia hasi denetik, gaur hartzen dudan lehenengo kaina izan da hau. Ez dugu esango norkatera dizun, badazpada. Nola doazte nagusia galdetza oraindik goiz da, baina momentuz uste dut lan handan egin dozula. Bai, ez da goiz, ni ja aste nagusi erdia bizi izan dut, edo bi edo 3 bizi izan ditut, dagoenekoz. Bai, jende askorekin hitz egin dut, aste nagusia hasi denetik, eta denek kontatu dizkate gauza pilo bat, sekretu asko. Eta ez duzu ezer ulertu? Zuriz jantzita zaude oraindik? Goizeko mozorroa oraindik daukadalako soinean. Naparra Bilbon izeneko tartetxo bat, edo Euskal Herritik Bilbora, edo halako zer izeneko... Bilbora esatea berdina da. Bai, egia. Ikasi dut hori ja dagoenekoz. Ba hori, egon naiz goiz osoa, jota fuego, kriston maratoia egin izan dut, pañueloa eta faja ere jantzita, mozorroa osorik egin dut. Eta hori, orain ja gaua bukatzeko zer, txanda txosnan. Topa! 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 Topa!
Badakizue gaur barraren bestaldean egotea egokitu zaigula eta begira nor topatu dugun beste lankide bat noski. Gabon Iker, zelan doa momentuz gauza, konta guzu? Ba bueno, momentuz, espero baino lasaiago. Besoak gurutzatuta ez dut esango nagoenik, baina ni bezalako esperientzia gabeko gizon batek martxa burua nahi zuen, ez dakit? Sortxo gehi. Ai, banekienik zerbait azten zitzaidala. Kuartelen barras, birra, katxibar Ejertzitorik gabeko mundari topa Zoin baruieren zona, bokata ederra Bizitzari agilibo da Topa Ikusten duzuen lortu dudala esertzea, baina espentzan nire ideia izan denik. Hemen lehen lankide alferrena aurkeztu dizuet, baina uste dut galdu duela dagoeneko ohore hori. Nagore, zer da hau? Zer da hau? Tortilla bokata eta ura, formal. Hori, hemen galdetzen dute formal edo resaka, zer den hau benetan? Nago seguru. Beste daukat memoria selektibo bat, orduan ez dut gogoratzen oso ondo. Dena den ostea eukiarren, ondoa edo biharra muna nahi duzun bezala deitu, ez da oso itxurosoa, lankideak denak horregotea eta zuen eserita. Ez baina 5 minututako kontua da, ontsa banoa, segidan, pila bat trago ataratzera, Eta orain, hainbeste ezagutzen ez duzuen aurpegi bat, Lander, hau errealizazioan egoten da. Aber, Lander, behin galdetu zizuten nola ikusten den Hamaika telebista. Gaurko galdera errezagoa da, non ikus daitezke orain momentuan Hamaikako kazetariak? Bueno, orain momentuan, Abanteko txosan ikusten duzue. Tokatu zaigu hemen turnotxo bat egitea eta gustora. Eskuak poltsikoetan sartuta dauzka. Hau da lan egiteko modua honek ere. Ikusten duzuen ez, hemen lanean ari dira, gogor, jotazu. Eta, bueno, honekin jarraitzeko Lander ezaiguzu, zenbat kaina jarri dituzu dagoeneko, ze hauek badirudi asko jarri dituztela. Bueno, momentuz oso gutxi, agian gehiago edan ditut, ez dakit. Amaitzeko ezaiguzu, nola doaz Bilboko jaiak? Momentuz nahiko ondo. Hombre, egia esan, guretzat aste gorra izango da, zelanean ibiliko gara, baina, bueno, beti izango dut artetxo bat, buelta bat emateko eta giroa ikusteko eta trago batzuk hartzeko ere. Hemen lan bai, baina giroaz gozatzeko asmoa ere badagoela. Esan dizuegu lankide batzuk barraren alde batean zaudela eta Ane, zu bestean zaude? Ni bestean, bai, bestean. Egia esan barraren atzakalean oso gutxitan sartu naz eta ez dakit kastaritza nirea den, baina barraren bestaldean egotea ez. Alde honetan ere momentuz formal dago, baina gaua luzea da edo ez? Ez, bihar lan egin behar dugu, gaua laburra izango da. Ikusi duzu lehen aipatu dugu erdibrometan, langile edo lankide alperrena edo ikusi dugula eserita eta hau formalena izango da. Ez dago besterik, hemen ari dira batzuk buruarekin ez dut egiten atzotik, baina Ane, uste dut gaur titulo hori irabazi duzula. Formala zuta biok, zu hor dekozunak ez dizulako usten hor parrandan ibiltzea, eta nik zuri-zuria jantzita eta zuri-zuria jarraitzen du. Anek esan du. Formala izanaren froga. Anek esan du gaurko kamisetetan nabaritzen da Hamaikan nortzuk ibili garen formal. Hori da. Topa!